Buruketak funtzioekin. Ariketa bat. Enpresa batek autobusak fabrikatzen ditu. Eta irabaziak 1000 eurotan, honako funtzioak ematen dizkigu. Xen balioak 0 eta 11 bitartean mugitzen dira. Non, X autobus kopurua eta Y irabazia da. Bueno, hemen gero hainbat galdera egiten zaigu. Autobus kopuraren arabera, enpresaren irabaziaren grafikoa egin, kalkulatu autobus kopurua enpresak irabazi maksimoak izateko, eman irabaziaren zenbatekoa, kalkulatu egin beharreko autobus kopurua ez irabazirik, ez galerarik izateko. Oharra, grafikoa egin eta X ardatzean autobus kopurua idatzi behar duzu eta Y ardatzean irabazia. 1000 eurotan idatzi. Bueno, funtzioa. Hasten gara aztertzen. Funtzioa hola ikusita, parabola bat da. Parabolaren grafika badakigu nola egiten den. X ardatzarekin ebaki puntua bilatu, Y ardatzarekin ebaki puntua bilatu, eta erpina. Bueno, hori da egin behar duguna betikoa. Eta gero, jungo gea galderak erantzuten. Bueno, funtzionek irabaziak ematen ditu, 1000 eurotan, eta X autobus kopurua da, 0-11 bitartean. Zer esan edu, nik taula egiten detenen, parabola honen edo funtzionen puntu bat baldin bada adibidez, 5, 10, 5, 10. Esan nahi du, 5 autobus egiten baldin baditu enpresa honek, X 5, 0-11 bitarte, hau da, enpresa honetan egin daitezke, edo 0 autobusetik 11 bara. Ez da rentablea 11 baino gehiago egitea, zekatik orduan demanda baino oferta gehiago egongo litzeke, eta ez da posible 0 baino gutxigo egitea, osea, -1 autobus ezin dira egin. Horregatik, funtzioa baztertu behar da, tramo horretan 0-11 bitarte. Bueno, 5, 10 esan dugu. 5 autobus egiten baldin baditu enpresa honek, 10 zer, 10 irabazi, 10 zer, 10.000 euro irabazten ditu produkzio hori, egin duen hori, saldu ondoren. Hortik jungo da ariketa. Orduan ariketa egingo dugu eta gero esaldiak ezarriko ditugu buruketari erantzuna emateko. Baina hasieran grafiko simple bat egitea izango da. Hasten gara grafiko egiten. Bueno, hasteko 0 eta 11 muturreko puntu hauek bilatu egin behar dira jakiteko parabolaren grafikoa nundik noa moitu beharko litzeken, edo nundik noa egin behar deun. Hartu funtzioaren grafikoa, funtzioaren ekuazioa, ekuazioa beti hau izango da. I da, hau, hemen ikusten duzu zenbakia bikoitiak dira. Zuek hau dena bikin simplifikatzen baldin badezu, ez da I baizik eta I zati bi. I biren da, hau zati bi, hau zati bi, hau zati bi. Orduan, funtzioa hau da beti mantendu beharrekoa. Hau ezin da simplifikatu, ezin da bidertu, ezin zaio ezer gehitu, ezin zaio ezer kendu. Funtzioa hau da. Hasten gara funtzioarekin. Hartzen dugu funtzioaren ekuazioa eta ordezkatzen dugu 0. 0 minus berrogei. Hau da, honek esan nahi du. 0 autobus egiten baldin baditu enpresak. Hau da, egun batean ez du lanik egiten galera dauzka, zekatik. Gastu batzuk daude enpresa horretan, nahiz eta ez produzitu. Orduan, 0 autobus egiten baldin badira, ez badalanik egiten, 40.000 euroko gastua izango du, egun horretan, enpresa horrek. 11 autobus egiten baldin baditu. 11 autobus egitean, ordezkatzen da 11 hori Xen ordez, parentesi ireki hor txertatu, eta 11 egiten baldin baditu, baita ere gehiegi pasatu eginda, oferta gehiegi jarri du merkatuan, eta orduan irabazia baino gehiago gastuak izan behar ditu. 18.000 euroko gastuak izan behar ditu enpresa horrek produzio hori egitegatik. Orduan, hor mugitu behar da produkzioa, zenbat egitea komeni den edo, hori da guk aztertu behar duguna. Bueno, X ardatzarekin dauzkan ebaki puntuak. Badakizue, X ardatzaren gainean dauden puntuak I0 dute. Orduan ni ordez 0 jarri, eta bigarren mailako ekuazio bat daukagu 0 berdinuta. Bueno, hau ez da funtzio da bigarren mailako ekuazio bat 0 berdinuta. Non simplifikatu daiteke, gero egin behar degulako formula aplikatu. Formula aplikatu baino lehenago, bigarren mailako ekuazio bat simplifikatu daiteke soluzioak aurkitzeko. Soluzioak 0 eta 10. Hau da, enpresa horretan 2 autobus egiten diren egunean, gertatzen da, ez dagoela irabazirik eta ez dago galerarik ere.
0 euro irabazi edo galdu dira. Oda, ez da ezer irabazi, ez da irabazten eta ez da gasturik egiten ere. Eta 10 euro autobus egiten direnean, berdin. Hau da, ja informazio bat daukagu. 0 minus 40, 11 minus 18, hauek dira parabolaren mugak, nundi noa mugitzen dan parabolaren grafikoa, eta hauek dira ekizartatzarekin dauzkan ebaki puntuak. Erpina. Erpina bilatzeko, formula honetatik, erroketaren zatia kentzen dugu, eta gelitzen gea, x berdin minus b zati bia formularekin. Hortik ateratzen da erpinaren abtisaren balioa. Funtzioan, zein zen xen koefizientea b, 24, ordu minus 24. Zein da a minus b, b bider minus b. Orduan, erantzuna, 6 autobus eginda, erpina daukagu parabola ganbila nola den, puntu hau da maksimoa, hau da. Irabazi gehienak, enpresa honetan, ematen dira 6 autobus egiten baldin badira. Orduan oferta, orduan produzioa, horti bideratu behar da. 6 autobus egitean daude irabazi maksimoak. 32.000 euroko irabaziak daude kasu horretan. Hau da, erpina. Eta hori da, buruketari lotutako, emango genduken esaldia. Nola lortu da 32 hau? 32 hori lortzeko hartu dugu funtzioa, i, ez ibi, izati bi eta ez i. Eta hor ordezkatu dugu xen ordez, 6. Lortu dugu kalkulagailuarekin, iren balioa, ordenatua, 32. Azkenen, parabola honen grafikoa egiteko mugea, baina 0,11 franjan. Hau da, parabolaren grafikoa hemen luzatu egin beharko litzeke. Parabolaren grafikoa egiten dugunean, hemen besoak luzatu egin behar dira beti. Parabola oso garrantzitsua da. X eta Y ardatzak, baina garrantzia handiagoa dauka. Orduan, X eta Y ardatzak luze egiten baldin baditugu, parabola oraindik luzatu egin behar da gehiago. Baina, buruketa batean nahi gea. Ez gai funtzio baten grafiko egiten. Buruketa baten barnean nahi gea. Orduan, esaten du, 0tik 11 bitarteko franjan. Orduan, hori dira parabola honen muturrak buruketa batean ari garelako. Grafika honek autobus kopuraren arabera enpresaren irabazia adierazten du, hau da, hainbat autobus egin ditu, hainbesteko irabaziak edo galerak dauzka enpresa honek. Grafika eginda dago, eta orduan orain B eta C erantzuten ditugu. Enpresak irabazi maksimoa izateko 6 autobus egin beharko ditu, eta irabazia 32.000 eurokoa izango da, lehen hau esan dugun bezala. Ez irabazirik ez galerarik izateko, esaldi hauek idatzi egin behar dira buruketa guztietan, buruketa beti itxi egin behar da, eta izteko modua da, lortu diren emaitzak interpretatuz. Orduan beti itxiera esaldiekin egin behar da. Orduan esaldi hauek beharrezkoa dituzue. Ez irabazirik ez galerarik izateko, enpresak 2 edo 10 autobus egin beharko ditu. Zeren eta autobus kopuru hoiekin irabazia 0 da. Buruketa oso antzekoa. Enpresa batek kamioia fabrikatzen ditu eta irabaziak 1.000 eurotan honako funtzioak ematen dizkigu. Pixka bat ohitzeko. Errepaso modura. Kuadernoan apuntatu. Funtzio bat, parabola da. I, simplifikatzen baditut hau zatibi, i zatibi izango litzeke beste funtzio bat eta hitz egiten egea. Iren erdia. Funtzioa hau da. Eta 0 eta 12 bitartean mugitzen da. Non, x kamioi kopurua da. Eta i lortzen dugunean irabaziak. Hau da, 5 orain izango litzeke, 5 kamioi egiten baldin badira enpresa batean, kasu horretan, 5 kamioi horiek merkatuan jartzen direnean, irabaziak lortuko dira. Zer, 5 puntua izango baliz. Ze motatako irabaziak lortuko nituzke? 10.000 euroko irabaziak izango lituzke enpresa horrek. Orain, egitazko puntua bilatu beharko ditugu, ezta? Kamioi kopuruen arabera, enpresaren irabazien grafikoa eskatzen da leheneko. Eta gero ja, B eta C erantzutea. B, kalkulatu kamioi kopurua enpresak irabazi maksimoak izateko. Parabola ganbila da, x berberen koefizientea negatiboa da, orduan, ganbila izatean maksimo puntu bat izango du. Erpina goran izango dugu. Orduan, irabazi maksimoak izango ditu, altuak. Eta eman irabazioen zenbatekoa. Kalkulatu egin beharreko kamioi kopuruak, ez irabazirik, ez galerarik izateko. Grafikoan egin, x ardatzaren gainean kamioi kopurua idatzi, eta y ardatzaren gainean irabaziak 1.000 eurotan. Hasten gara, bizkor egiten dugu kasu honetan. Funtzioa eta i irabaziak. Egingo ditun
kamioi kopurua 0 eta 12 bitartean mugituko da. Orduan, 0 eta 12 aptizantzat puntua bilatu behar ditugu. 0 ordezkatu, hau da, ez badu lanik egiten enpresak, gastua dauzka. Galdu egiten du dirua. 76.000 euro galtzen ditu. Orduan lan egin beharra dugu, baina baita ere pasatzen baldin bada, gastua dauzka. 18.000 euro gastatzen ditu. Orduan, hor bilatu behar dugu oreka. Grafikaren muturrak izango dira horiek. Hau da, grafikaren muturrak horiek izango direnez, grafika mugituko da. 0 eta 12 franjaren tartean. Hasten gara, parabola denez, betiko lanketan. X ardatzarekin ebaki puntuak I0 eginez. Hau da bigarren mailako polinomioa 0ra berdinuta, baina ez gaude funtzioarekin. Nola ebazten dira bigarren mailako ekuazioak? Formula erabiliz, baina formula erabili aurretik egin daiteke txukundu grafikoa simplifikatu, zenbaki txikiagoak izateko. Nahi bada, soluzioa berdina lortu behar ditut. Ja batxira zoazte. Hau, ez minus 14en aurkakoa ez, zuzenean, ja. X-en balioa, punto koma. X da, bi soluzio. 11-0, 3-0. 11 edo 3 autobus egiten baldin baditu, eta merkatuan jartzen ditu, ez irabazirik, osea, konpensatu egiten ditu gastuak. Behintzek gastuak elituzke izango, baina irabaziarik ere ez. Erpina, funtzio hartu behar dugu, osorik. Zein da B, 28, zein da A, minus B. Erpina bilatzeko, erpinaren X minus B zati bia, formularekin. Minus B zati bia, zazpi. Zazpi ordezkatu funtzioan, parabolaren funtzioan, eta horri dagokion ordenatua bilatu. Erpina, puntu altuena, 7,32. Zer esan nahi du? Enpresa honetan 7 kamioi egiten badira, irabaziak altuenetakoak dira. 32.000 euroko irabaziak daude enpresa honetan. Orduan, egokiena 7 kamioi egitea izango litzeke. Grafikoa egiten dugu 0 eta 12 franja bitartean. Ez da komeni hortik autobus gehiago egitea, gaina enpresak agian ezin du, osea ez dauka jendea eta langilerik ez dauka gehiago egin ahal izateko, eta gutxiago ere ezin dira egin, osea minus bat kamioi ezin dira egin. Funtzionek kamioi kopuruaren arabera enpresaren irabaziak adierazten ditu. Kamioi kopurua eta irabaziak. 1.000 eurotan. Galderei erantzuna. Enpresak irabazi maksimoa izateko, 7 kamioi egin beharko ditu. Eta, kasu horretan, lortuko den irabazia 32.000 eurokoa izango da. Hemen, ikusten baldin badezue, irabaziak, irabazi gastuak, ekizadatzaren azpiti daudenean. Ez dago irabaziarik, irabaziak 0 dira, eta irabaziak daude, eta hemen ja, irabaziak tope dira. Dira, irabazi maksimoak altuenak. Orduan, hortik ateratzen da pixka bat, enpresaren produzioa nolakoa izan behar den. Hemen, kasu honetan, 7 eginda, izango da, ideala, zekatik hor daude irabazi gehienak. Eta, ze galderari erantzuna emateko, ez irabazirik ez galerarik izateko, enpresak 3 edo 11 kamioi egin beharko ditu, zergatik kamioi kopuru horrekin irabazia 0 da. Beste buruketa bat. Gimnasio batera 6 hilabetez joatea, 24,6 euro kostatzen da. Eta 15 hilabetez joan ez gero, 57 euro. Erlazio lineala dela, jakinik lineala, lerro bat jarraitzen du. Orduan hau ja ez da parabola bat. Zuzen baten ekuazioarekin egea. Zenbat kostatuko zaigu urtebetean joan nahi badugu? Zuzen bat denez, marrazki egin dezakegu. Hilabete batean, hilabete kopurua, hilabete batean, 2 hilabetetan, 3, 4, 5, 6 hilabetetan kuten baldin bagea, zati bakoitzak hilabete bat. Eta, kostatu behar zaiguna. Hemen 20 euro, 40 euro, 57 nola errepresentatu behar dituten, 20nak hartzen ditut. Hemen banaka, hilabete kopurua, eta hemen prezioa, ez da, 20nak hartu dezakegu. Beti jarri egin behar da, zezatitan aigean hartzen, bakoitzak jakiteko interpretazioa nolakoa den. Orduan, 6,24,6 hemen ongo litzeke gutxiko bera. Hau da, 6 hilabetetan gun behar baldin naiz gimnasio horretara, hori izango litzeke eurotan prezioa.
eta 15 hilabetetan joan beharko banu, 57 euro pagatu beharko nituzke. Claro, 12 hilabetetan joan behar baldin badet urtebete osoa, hemen izango dut grafikoki puntua ez da, baina hori bilatu daiteke. Baita ere, zuzenaren ekuazioa ezagutzen baldin badet. Orduan, lehenengo, zuzenaren ekuazioa bilatu behar. Horretarako dauzkat 2 puntu. 6 hilabetetan jutea ordaindu beharrekoa, eta 15 hilabetetan jute baldin naiz, ordaindu beharrekoa. Xen arabera, I. Zenbat hilabetetan jute naiz, horren ondorioz ordaindu beharrekoa. Horregatik denbora da X, eta ordaindu beharrekoa edo ondorioa da I. Funtzio lineala dela esaten digu, orduan zuzen baten ekuazioa bilatu behar dugu. Zuzenaren ekuazioa hartu dezakegu horrela. Beste erabatetara egin behar dugu. Beti puntu malda eginez lortzen dugu, malda bilatu, puntu bat hartu, gaur beste erabatetara egiten erakutsi behar dizut. Hori egin nahi dezuen antzat, Bueno, ikasi. Eta kopiatu kuadernoan. Hartzen dugu zuzenaren ekuazio esplizitua. X eta Y hola mantendu behar dira, baina bilatu behar dira beti, finkatu behar dira M eta N, edo A eta B, berdin da 6 izen erabiltzen dituzuen. Orduan, X denean hainbeste, izango da, X denean 6, ida 24,6. Eta X denean 15, ida 57. Bueno, horrekin, beida zer gertatzen zaigun, zer sortzen dan hemen. Hartzen dugu ekuazioa eta ordezkatzen ditugu puntuak. Puntu hauek dira, zuzen honen edo buruketa honen datuak. Zuzen honen ekuazioan ordezkatzen ditugu, ida 24,6, X denean 6, X ordez 6, Y ordez 24,6. X denean 15, ida 57. Orduan, daukagu ekuazio sistema bat askatzeko. Ekuazio sistemak bi ez ezagunekin, edo gehiagokin, bi ez ezagun bi ekuazio, hiru ez ezagun hiru ekuazio, lau ez ezagun lau ekuazio. Nola ebazten dira, nola bilatzen dira M eta N, ordezkatze berdintze laburtze. Nik erabili behar dut, ordezkatze, ez dakit, ez berdintze erabiliko dut. Bai, berdintze erabili dut hemen. Hau da, N askatu ditut, N hauek bi ekuazioetan, eta N hauek N berdindu egin ditut. Gelditzen naiz M bakarrik, M-rekin, M positibo aldera eramaten dut, eta bilatzen dut M malda horren balioa. Hau da zuzenaren malda, 3,6. 3,6 baldin bada malda, orain falta zait N bilatzea. Zuzenaren ekuazio esplizitua osatuta gelditu dadin. Hartzen dut adibidez lehenengo ekuazioa edozein hartu dezakete, M eta N agertzen diren edozein ekuazioa. M ordezkatu eta N bilatzeko. Bueno, nik hau aukeratzen baldin badet, ordezkatzen dut M ordez 3,6 eta N bilatzen dut. Orduan ja, irudenez, badauka ja zuzen honen ekuazioa. Zuzen honek emango dit, gimnasio horretara jun eta zenbat, gimnasio horretan pasatzen duten denboraren arabera, zenbateko izan behar denik ordaindu beharreko dirua. Orduan, X zenbat denbora pasatzen duten, zenbat hilabete, eta zenbat ordaindu behar den, ik esango dit. Hau da, hilabete kopuruaren arabera, gimnasioaren prezioa. Urte osoan, joan nahi baldin badut, hartzen dut ekuazioa, eta funtzio horretan Xen ordez, hilabete kopuruaren ordez, 12 ordezkatzen dut. Ordezkatzen dut Xen ordez 12, eta ateratzen ditut kalkulagailuarekin kontuak. Hau da, ze puntu berria lortu dut? 12, 56,2. Hau da, urte osoan 12 hilabete, joan nahi badugu, ordaindu beharreko prezioa, 56,2 euro ordaindu beharko dugu. Familia batek, 375 kilobatio orduko kontsumitu, eta 85 euro ordaindu behar du, energia. Faktura horretan, 552ko kontsuma baldin badago, 130,4 euro ordaindu behar dira. Eta 220ko kontsuma egongo balitz, zenbat? Oharra, bi aldagaien arteko erlazioa lineala dela esaten zaigu. Orduan lineala baldin bada, lerro bat gainean doaz puntu guztien ilara lerro bat jarraitzen du. Orduan zuzen bat izango da bere grafikoa. Ondorioz, funtzio hau adieraziko duen edo interpretatuko duen funtzioa zuzen baten ekuazioa bilatu behar dugu. Hasten gara. Funtzio bat eman behar dugu, bi aldagaien arteko erlazioa denez, X eta Y arteko erlazioa, X kasu honetan izango da egiten den energiaren kontsumoa, eta Y izango da ordaindu beharreko euro kopurua. Orduan hemen dauzkagu puntuak, kontsumitzioa,
kontsumitzen den energia eta ordaintzen dena. Kontsumitzen dena eta ordaintzen dena. Eta 20 kilobatio orduko baldin bada kontsumoa, zenbat ordaindu behar da. Lehenengo zuzena bilatzen dugu. Bueno, puntu hauek hartzen ditut, ezagunak diren hauek, eta puntu hauetatik pasatzen den zuzena kalkulatu behar da. Grafikoa egin dezakegu, unitateak, guri komeni zaizkigunak, X ardatzaren gainean, kontsumoa adierazten da, eta Y ardatzaren gainean beti ordainketa edo faktura edo prezioa adierazten da. Hemen 50 jarri dugu eurotan. Lerro bat, funtzio lineala dela esaten zaigu, grafikoa lerro bat izango litzeke, eta marrazkia egin dezakegu bi zuzen izanik. Hasten geha. Funtzio linealaren funtzio lineala adieраzi daiteke I berdina X gehi B edo I berdin MX gehi N edo edozein modutara. Agian, berdin da nola idazten dugun baizik eta bi datu hauek aurkitu behar ditugu. Orduan, horretarako erabiltzen ditugu bi zuzen hauek. Bi datu aurkitu behar ditugu, bi datu erabiltzen ditugu. Nola, X denean I daukagu, eta X denean I daukagu. Ordezkatzen ditugu Xen ordez eta Y ordez, Xen ordez eta Y ordez. Ematen dugun ekuazio orokorre honetan, eta askatzen ditugu B letrak, zergatik daukagu ekuazio sistema bat, bi ez ezagun eta bi ekuazioekin. Berdintze metodoa erabiltzen dut. Hau da, B hauek berdinak direnez, berdinketa metodoarekin, B hauek berdindu egiten ditugu, A guztiak alde batera bidaltzen ditugu, eta A askatu eta kalkulatzen dugu. 0,2 jarri ziteken bat bosten. Baina funtzioen ekuazio bilatzen egaren erabili daiteke baita ere amartarre zenbakiak. Dena irakasleak ematen dizuen agindua jarritu behar da beti. 0,2rekin egiten dugu. 0,2 baldin bada A, ekuazio bat aurreko pausetan ekuazio bat hartzen dugu non A eta B lotuta daude, eta A ordezkatuz B bilatzen dugu. Funtzio lineala 0,2x edo bat bosten x gehi hogei. Hau da, kontsumitutako kilobatio orduko kopuruaren arabera, ordaindu beharko den faktura edo prezioa esaten digun funtzio lineala da. Eta orain ja erantzuteko moduan gea, 80ko kontsumoa baldin badago, zenbat euro ordaindu beharko diren, hartzen dugu funtzioa, Xen ordez, kontsumoaren kilobatio orduko zenbat diren 80 ordezkatzen dugu, eta ateratzen zaigu 104 euro direla ordaindu beharrekoak. Hau da, 120ko kontsumoa baldin badago, 104 euroko ordainketa egin beharko genduke. Bukatzeko, arku batekin gorantz jaurti dugun gezi bat, teunean zein H altueratan dagoen, funtzionek adierazten du. 0 eta 8 bitartean. Azertu behar da funtzio hau. Orain ikusiko dugu zergatik. T denbora segundotan da. Eta H altuera metrotan. Hau da, denbora bat 0 garren segundoan, botatzen dugu gezia, goruntz. Eta denbora pasatuala, lurretik bota dugu gezi hori, eta lurrera itzuliko da berriro, trajektoria paraboliko bat jarraituz. Parabola bat adierazten da. Ganbila, zekatik T berbiren koefizientea negatiboa da. Orduan, lurrera iristean, hemen ikusiko duzue nola denbora hau da, lurretik gezia botatzen da, goruntz, eta 8 segundo ondoren lurrera berriro itzultzen da, edo iristen da, ezta? Trajektoria paraboliko bat egin ondoren. Orduan, horregatik hor aztertu behar da funtzioa. Parabolaten grafikoa da, baina kasu honetan buruketa batekin dago lotuta. Horregatik, muga horren arrazoia. Adierazi funtzioa grafiko baten bidez, eta galdetzen du zer unetan lortuko du altura maksimoa, oda erpina bilatu beharko genduke, maksimoa, ganbila denez, zein da altura hori, eta zer unetan iritsiko da gezia lurrera berriro. Basten gara eriketarekin. Aztu pixka bat buruketa. Eta hartu parabolaren ekuazioa. Negatiboa ganbila da. Gezia zein alturata dagoen lurretik adierazten du. T denbora segundotan. Eta aztertu behar dugu buruketa hau 0 eta 8 segundoen artean. Bitarte horretan. Funtzioak adierazten du une bakoitzean zer alturatan dagoen gezia. Eta lehenengo mugatan aztertu behar dugu. Hartu funtzioaren ekuazioa,
H da I, eta T da X. Berdin erabiliko dugu. X-eri balioak eman beharrean, bateri ematen diogu, hau da, 0 segunduan, 8 segunduan. Zein alturata dago gezia, ordezkatu 0 eta 8 funtzioan, eta 0 segunduan, gu lurrean gaude, eta gezia goruntz botatzea goaz. Baina, momentu honetan, gezia lurretik dago 0 altuerata. Eta 8 segundu pasa ondoren, geziak egin du bide paraboliko bat, eta berriro lurrera iritsi da. Hori da puntu hauen esanahia. Denbora, segundoa, eta segundo horretan, nun aurkitzen den gezia, lurretik zein altuerata. Altuera 0, lurrean dago. Gezia botatzean, eta hau, lurrera erortzean berriro. Hor, lortu da, altuera, geziak, lurretik, duen 0 metrotako altuera. Altuera ordez 0 jartzen baldin badet, lortuko dut, zein momentuetan gertatu da hori. Hemen daukat, bigarren mailako ekuazio bat, T, X-en ordez, berdin egingo dugu. Hau alde positibura eraman, eta nola zenbaki askea falta duen, ez da formularen beharrik. Hau da, T, atera, faktore komuna bezala, biderkai komuna bezala, eta biderketa baten aurrean 0 baldin bada, bi gezi. Lehenengoa da 0, hau da, 0 segunduan ematen da gezia lurrean dagoela, gu aigealako momentu horretan gezia botan nahian, eta bestea, 0 berdin duz, 8 segundu pasa ondoren ere, trajektoria parabolika hori egin ondoren, gezia lurrera iritsi da berriro. Erpina, altuera maksimoa, zenbagarren segunduan lortzen du. Erpina, X ez T minus B zati bia hartzen dut funtzioa, eta A da minus bost. Eta B da 40. Bueno, ordezkatu, 4 segunduan, ze altuera lortzen du 4 segunduan? Claro, 4 segundua 0 eta 8 artean dago, hor ematen da erpina, ez da, tarte horretan. Vale, eta zenbateko altuera maksimoa lortzen du geziak 4 segundu pasa eta, zein altuera eta aurkitzen da, ordezkatzen dugu altueraren ekuazioan denboraren ordez 4 segundu horiek ordezkatzen ditut, eta lortzen detena da, 80 metrota dagoela lurretik, hau da, hor lortu du geziak altuera handiena, eta izan da 80 metrokoa. Lurretik 80 metrota dago gezia 4 segunduan, hortik erpina daukagu. Grafiko egiteko mungea, baina ez dugu parabola hau, marrazkia parabolatena izango baliz, hau besoek luzatu inbeharko lieke, parabolaren garrantzia ardatzak ainekoa da, gehiago, orduan ardatzak luzeak egiten baldin baditugu, parabola hau, zabaltzen. Zekatik parabola batek existitzen du minus infinitotik infinitora-inoko tarte guztian, baina hemen buruketa batekin lotura egiten aigia, orduan horregatik buruketa honetan grafikaren, parabolaren zati bat bakarrik hartuko dugu, 0 eta 8 bitarteko denbora honetan hartzen aigealako. Dakigu 0 segundutik 8 segundora zein alturatan dagoen gezia, grafika honen bidez, eta orain ja bi galdera erantzutea gelditzen zaigu. B. Geziak altuera maksimoa 4 segunduan lortu du, eta altuera hori 80 metrokoa izan da. Eta C. Gezia 8 segunduan iritsi da berriro lurrera.